Bienvenidos al servicio. Zatozen irekin Gurutzetako pediatria larrialdi zerbitzura egingo dugun bizita virtual honetara. Gurutzetako pediatria larrialdi zerbitzuan urtero 50.000 episodio inguru atenditzen ditugu. Atentzioaren lehen urratsa triaje postuan ematen da. Hor, erizain taldeak Kanadako Pediatric Triage System erabiliz, umeak 5 lehentasun mailatan sailkatzen ditu. Lehenengo maila suspertzea, bigarrena emergentzia, hirugarrena larrialdia, laugarrena semi-larrialdia eta 5. espremiazkoa. Hasierako ebaluazio hau osatzeko, erizain taldeak 2 konsulta ditu. Konsulta horietan, konstanteak hartu eta batzuetan, triaje aurreratua deitzen dugun horretan, jasotako tratamenduak administratzen dabez. Haurra, 4., 5. eta 3. mailetan azken hau umea egonkor izanik zailkatzen bada, ambulatorio gunean kokatzen da, eta une oro, zaindu beharreko presioaren arabera, itxaron gelan egongo da, edo, berehala hartatu izango da, gune honetako 4 konsultatan. Haur guztiak hasiera batean, konsultarako arrazoia, medikoa, kirurgikoa edo traumatikoa izan da ere, pediatriako larrialdi zerbitzuko taldeak hartatzen ditu. Pediatria larrialdi zerbitzuan konsultatzen daben haurren 80% gutxi gora bera, gune ambulatorioan hartatzen dira. Gune honetan, mediku taldeak lan egiteko gela bat dauka. Atzeden leku gisa ere balio dauana posiblea danean. Gune ambulatorioan ere, zauriak, hausturak eta beste istripua tratatzeko gela berezia dekogu. Gela horretan, prozedura gehienak egiten dira. Zaurien eta hausturen konponketa, erreduren tratamendua eta sedazioa behar daben tratamendu guztiak. Gela hau, teknika desberdinak burutzeko ekipamendu osoz hornituta dago eta egonkortze edo suspertzen maniobrak egiteko ere. Gure zerbitzura etorten diren 5 haurretatik bat gela honetan hartatzen da eta urtero 500 analgesia sedazio prozedura inguru egiten dira. Orain, korridore luze honen bidez, boxeen gune, errekonozimendu gunea ere deitua, eboluzio eremu eta zerbitzuko administrazio eta irakaskuntza gunetara sartuko gara. Korridore honetatik, triajean ebaluatu ondoren, boxetan arreta eskatzen duten haurrek zirkulatzen dabe. Triajean, 1., 2. eta 3. mailan zailkatutako haurrak dira azken hauek, ez egonkor dagozanak, eta osasun langileak laguntzen dabez beti eta batzuetan, umearen egoeraren arabera, hasierako tratamendua jasotzen dabez, hala nola, ventilazio edo oxigenazioa. Baita, korridore honen bidez, emergentzia zerbitzuak soporte medikalizatuan larrialdi zerbitzura ekartzen ditun umeak sartzen dira. Box eta eboluzio eremuetan hartatzen diren haurren familien itxaron gelara iritsi gara. Hemen ere, presio handiko egoeretan, kontsulta azkarra deitzen dugun horretan hartatzen diranen haurren familien itxaron gela da. Itxaron gela honetatik, administrazio eta simulazio robotikoaren eremura sartu zaitekez. Lagundu naizue orain bilera gelara. Hor, guardiaren laburpena burutzen da egunero, eta baita, saio klinikoak, tailer teknikoak eta simulazioetako kasuen debriefing edo eztabaida burutzen dira. Gure pediatriako larrialdi zerbitzua Europako erreferentzia da pediatriako premiazko patologiako irakaskuntzan eta ikerkuntzan.
Barne mediku egoiliarrak, ikasleak eta larrialdi zerbitzuko taldeak gehien baloratzen daben prestakuntza jardueretako bat dugu simulazioa. Paziente kritikoaren simulazio ariketak eta bihotz biriketako suspertze ariketak ekiten dira astero larrialdi zerbitzuko talde guztiak parte hartuz. Simulazio gelak egoera ezegonkorrean dauzan pazienteak hartatzeko eszenario klinikoa modu errealean erreproduzitzeko aukera moten dauan ekipamendua dauka. Simulazioan fideltasun handiko manikina eta emergentziak kontrolatu eta tratatzeko beharrezko tresna guztiak daukaz. Larrialdi zerbitzuko gune honen sarreran ere, bi atentzio toki dituen egonkortze gunea dekogu. Gune horretan, urtean, 300 haur inguru hartatzen dira. Lehen maila edo bigarren maila ezegonkor zailkatutako haurrak eta mediku garraioan gure zerbitzura iristen direnak. Gela honek, egoera larrian dauden umeen hasierako egonkortzea burutzeko berrazkoak diren baliabide guztiak ditu. Arnasbideko sarbide aurreratuetarako materiala, ventilazio ez inbaditzaile eta inbaditzailea eta ohiko eta fluxu handiko oxigenazioa egiteko gailuak, zainak eta hezurbarneko bideak lortzeko mota guztietako materialak, suspertzeko drogak eta bar. Egonkortzegunearen ondoan dagoan gela honetan, isolamendua behar daben haurrak hartatzen dira, hala nola, immunogutxitutako gaixoak. Noizean behin ere, egonaldi laburreko gela gisa erabiltzen da. Proba osagarrien emaitzak edo tratamendu batzuk hartu behar da bezan haurrentzat. Orain, 6 box dituen errekonozimendu gunea bizitatuko dugu, guztiak ere monitorizatuta. Hemen, gure zerbitzura bigarren eta 3. maila ezegonkor zailkatzen diren haurrak hartatzen dira. Nortzuk? Arnaz zailtasuna, fokorik gabeko sukarra duten 3 hilabetetik berako haurrak edo patologia neurologiko akutua dabenak. Era berean, gune honetan, diagnostiko teknika inbaditzaileak egiten dira, esaterako, ziztada lumbarra. Azkenean, lagundu naizue eboluzio eremura. Hemen 3 zehazka eta 6 ohe ditugu, guztiak monitorizatzeko aukeragaz. Eremu horretan, haurrak ordu batzuk behatzen doguz, diagnostiko amaitzeko asmoaz edo tratamenduaren erantzuna egiaztatzen. Gune honetako diagnostiko ohikoenak asma, bronkiolitiza, apendizitizusmoa, traumatismo kraniala eta sukarra duten haurrak dira. Urtero, 2500 haur inguru sartzen doguz eremu honetan, bataz beste 12 orduz eta gehienez 24 orduz. Gune horretan geratzen diren haurren 125 bakarrik ingresatuko da ospitalean. Box eta eboluzio eremuetan lanean ibiltzen dira mediku, erizain eta laguntzaileak lan gune nagusi honetan egoten dira. Hemen, laster, monitorizazio gune zentrala kokatuko dugu. Eskerrik asko ni laguntzeagatik eta benetan espero dut bizita honetaz disfrutatu ahal izatea eta etorri nahi dozuen guztietan barriro gu bizitatzera.